nahi duzuenean. Edozein tokitatik 11 telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen 11.eusen. Eusko Legebiltzarrak legealdi honetako politika orokorreko azken eztabaida hartuko du, izan ere hurrengo udarako hauteskundeak aurreikusita daude. 9:30 hasi da bilkura lehendakariaren hitzaldiarekin eta arratsaldean 2:30 jarraituko dute bilera alderdien adierazpenekin. Hurrengo hilabeteetarako hainbat konpromezu hartu ditu honek, baina ez dira hilabete asko izango, horiek betetzeko izango dituenak, izan ere ekainerako hauteskundeak deiduak izan behar dira, ez badira aurreratzen. Osakidetzari dagokionez aitortu du defizita eta itxaron zerrendak luzeak direla eta 1.200 milioiko inbertsioa iragarri du 8 urtetan arazoei aurre egiteko. Besteak beste, estatuaren lurralde ereduari buruzko eztabaida ere bultzatuko duela esan du. Inigo Urkulluk autokritika egin eta aldaketa eta hobekuntza behar duten eremuak daudela onartu duela, autokritika eginda ere lehendakaria ez dator bat Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari buruzko balantze katastro eta 3. munduko batekin era berean lankidetzaren beharra defendatu du. Batzuk uste dute aurrera egiteko bide bakarra aurrez aurreko konfrontazioa dela. Aurka egitea, zatitzea, tentsioak sortzea, kexa, protesta edo iraina etengabe baliatzea da haien kultura politikoaren ardatza. Nire ustez, jarrera hori anakronismo bat da. Gure iparrak jarraituko du izaten egonkortasunari eta lankidetzari modu konstruktiboan eustea. Ez diot autokritikari inoiz uko egingo, ez da etengabeko hobekuntzari ere. Iskanbila garai honetan populismoak eta demagogia gogorrari diren sasoian, balioetan oinarritutako politika indartzea defendatzen dut. Herritarrek erakundeetan eta gure demokrazia eta autogobernu ereduan konfiantza berreskuratzeko balioak. Bestalde Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako eskumenak defendatu ditu Urkullu. Gainera, autogobernuari buruz hitz egin du bere agerraldiaren amaieran eta autogobernua eta nazioartekotzea txanpon beraren bi aldeak direla adierazi du. Gure autogobernuaren osasuna eta nazioartekotzeko dugun gaitasuna funtsezkoak dira gure herriaren etorkizunerako. Autogobernua eta nazioartekotzea txanpon beraren bi aldeak dira. Gure herriaren gorputza eta arima irudikatzen dituzte. Autogobernua hobetu, sakondu eta sustatu behar dugu, etorkizunean etorriko zaizkigun erronkei eta desafioi aurre egiten jarraitzeko. Osoko bilkura gauzatu bitartean kanpoaldean aldarrikapenak entzun dira. EITBko irratiko langileak hain zuzen ere. EITBko zuzendaritzak izan duen jarrera inposatzailea salatu dute. Gure eginkizunak aldatu dira inposaketaren bitartez, ez negoziaketaren bitartez. Orduan, jendea oso nekatuta dago. Guk eskatzen duguna da, lehenengo eta behin negoziazio zintzoa, garantiekin. Jakiteko, mai gainean daukaguna da benetan eskatzen ari garena eta negoziatzen. Nahi dugu izatea, kontratazioa gure komenioan jasotzen duen bezala lanpoltzaren bitartez. Orduan, nahi dugu gure irudi eskubideak errespetatzea. Bidegi auziari helduko diogu Bilduk helegitea aurkeztuko baitu kereila artxibatzearen aurka. Oskar Bordez bide azpiegitura batzordeko buruak eman du erabakiaren berri. Helburu argi batekin. Aipatutako lan horrek izandako ustezko gehiegizko likitazioa argitzea. Egia argitzea nahi dugu Bildutik eta horretarako 3. txosten perizial inpartziala egitea eskatzen diogu Gipuzkoako auzitegiari. Fiskaltzak eskatu izan zuen bezala. Gaur eguerdiko magazinean Zaporak elkarteko kide den Elena Ruiz de Azua izan da gurean, hemen elkarrizketaren aurrerapena. Txarra, oso txarra. Azkenean, gu 6 hilabeterako sortu ginen, 7 urte daramatzagu, beraz, emergentzia egoera hori kronifikatu eginda,
Beraz, orain txertan Lesbosen ikusi dudan egoera oso txarra da. Umeak jarraitzen dute eskolara joan gabe, pertsonak ez dakate kanpamendu horietatik libre mugitzeko aukera edo baimena, orduan, eskubide asko dazkate urratuta ez, gainea hoxe, kanpamendutan jarraitzen dira bizitzen, kontainer edo plastikozko karpa antzeko batzuetan, beraz, ez dira bizitzeko, gauz duinak edo baldintza duinak. Donostia moda esen erakusketa urriaren 15 arte egongo da ikusgai, Kutxa Fundazioaren fototekako 120 argazki jarri dituzte Kubo aretoan. Komisario lanak Miren Arzaiuzek egin ditu. Kaixo eguerdion guztioi, esan bezala Eusko Legebiltzarrak legealdi honetako politika orokorreko azken eztabaida hartuko du, izan ere hurrengo udarako hauteskundeak aurreikusita daude. 9:30 hasi da bilkura lehendakariaren hitzaldiarekin eta bertan izan da Nerea García lankidea. Ostegun honetan Legebiltzarra epizentroa da. Alde batetik politika orokorreko azken eztabaida martxan delako eta beste alde batetik kanpoan entzun diren aldarrikapenengatik. Barruan osoko bilkura izaten ari da, Iñigo Urkullu lehendakariak hitzaldiari hasiera eman dio ohi bezala. Eta astean zehar aurreratu duenez, ildo nagusiak izan dira euskara, autogobernua eta Euskadiren parte hartzea Europa batasunean. Urkulluk mahai gainean jarriko dituen lehentasunak dira hain zuzen ere, baina lehendakariak ere atzera begiratuko du eta legealdiaren balorazioa egingo du. Pandemia, Ukrainiako gerra eta prezioaren igoera hizpide. Lehendakariaren diskurtsoa amaituta, bilkura arratsaldean berreskuratuko da talde parlamentarioen txandarekin. 30 minutuko tartea izango dute eta ondoren Urkulluk banan edo denei batera eratzungo die. Azkenik, ordezkariek hitza hartuko dezakete berriro gehienez 10 minutu. Gure autogobernuaren osasuna eta nazioartekotzeko dugun gaitasuna funtsezkoak dira gure herriaren etorkizunerako. Autogobernua hobetu, sakondu eta sustatu behar dugu. Etorkizunean etorriko zaizkigun erronkei eta desafioi aurre egiten jarraitzeko. Balioetan oinarritutako politika indartzea defendatzen dut. Herritarrek erakundeetan eta gure demokrazia eta autogobernu ereduan konfiantza berreskuratzeko balioak. Lankidetza publiko-pribatua nahita ezkoa da. Ekimen pribatuak erakundeen laguntza eta lankidetza behar du. Erakundeok ekimen pribatuaren ekarpena behar dugu. Erakundeen eta hirugarren sektore sozialaren arteko lankidetza kohesioaren bermea da. Hori guztia Euskadiren nortasun ikurra da. Individualismoaren aurrean, komunitatearen onura bilatzen duten politika defendatuko ditu gobernuak, beti, guztiaren gainetik. EAJak, EH Bilduk eta RCek lege esparru bat eskatu dute Euroganberan, Europar Batasun osoan autodeterminazio eskubidea babesteko. Ekimena astearte honetan aurkeztu dute Estrasburgon eta aitortu dutenez, oraindik irteera laukian dago eta datozen hilabeteetan emango den eztabaida akademiko eta politikoaren menpe dago.
Auzitegi Gorena bilduko da 2021 Pedro Sánchezen gobernuak prozesen arira zigortutakoei emandako indultuen aurka aurkeztutako errekurtsoak aztertzeko. Administrazioarekiko auzien salako 5. sekzioak erabaki beharko du grazia neurriaren baliokotasuna, 3 dira tramitazioa bukatu dutenak eta horiek aztertuko dira lehen. Jordi Cuixart Omnium Kulturaleko presidente ohiari eta Jordi Sánchez Junts alderdiko idazkari nagusiari eta Nazional Katalaneko presidente ohiari eragin diete indultuen aurkako lehen 3 helegiteak. PP, Ciudadanos eta Vox izan ziren helegiteak aurkeztu zituztenak Sánchezen gobernuaren indultuaren aurka, baina Auzitegi Gorenak 2022ko urtarrilean erabaki zuen errekurtsogileek ez zutela eskumenik akzio judizial horri heltzeko, interes legitimoa izateagatik. Maiatzean aldiz, 5. atala osatzen zuten magistratuak aldatu ziren eta erabakia aldatu zuten alderdiek aurkeztutako errekurtsoak berriro onartzeko. Orain Gorenak alderdi politikoen legitimazioaren auzia zebatzi beharko du indultuak errekurritzeko. Eta gaur Gasteizen osoko bilkura gauzatu bitartean kanpoaldean aldarrikapenak entzun dira. EITB irratiko langileak hain zuzen ere, EITBko zuzendaritzak izan duen jarrera inposatzailea salatu duten erea. Irratiko langileek greba eguna egin dute gaur eta osoko bilkura dela eta legebiltzarrean bildu dira negoziazioa eskatzeko. Izan ere, 13 urte daramatzate lan hitzarmena berritu gabe. Eta salatu dutenez, zereginak eguneratu eta egokitu behar izan dituzte. Inposizioez nazkatuta daudela jakinarazi dute eta negoziak eta makroa errespetatzea aldarrikatu dute. Printzipio nagusi bat hankaz gora jartzen duela. Jendeari lanerako daukan aukera berdintasuna ukatzen zaio, prozedura garbi batzuk eren bitartez langile bilakatzeko aukera nolabait ere galarazi egiten zaio eta noski erakusten du negoziaketari ze balio ematen dioten. Gure eginkizunak aldatu dira inposaketaren bitartez, ez negoziaketaren bitartez. Orduan jendea oso nekatuta dago. Bidegi auziari helduko diogu Bilduk helegitea aurkeztuko baitu kereila artxibatzearen aurka. Oskar Bordez bide azpiegitura batzordeko buruak eman du erabakiaren berri. Bilduk uste du beharrezkoa dela 3. peritu txosten inpartzial bat egitea, izan ere epaileak 2 txosten kontrajarri aztertu ditu bere erabaki hartzeko, Gipuzkoako Foru Aldundiak egin zituen biak. Helburu argi batekin. Aipatutako lan horrek izandako ustezko gehiegizko likitazioa argitzea. Egia argitzea nahi dugu Bildutik eta horretarako 3. txosten perizial inpartziala egitea eskatzen diogu Gipuzkoako auzitegiari. Fiskaltzak eskatu izan zuen bezala. Helburu argi batekin. Aipatutako lan horrek izandako ustezko gehiegizko likitazioa argitzea. Egia argitzea nahi dugu Bildutik eta horretarako 3. txosten perizial inpartziala egitea eskatzen diogu Gipuzkoako auzitegiari. Fiskaltzak eskatu izan zuen bezala.
En tercer lugar, este auto lleva consigo el descrédito de quienes no tuvieron ningún reparo a la hora de menoscabar a las instituciones guipuzcoanas, utilizando a la institución foral, a la Diputación Foral de Guipúzcoa, con la intención de dañar directamente a quien consideraban su adversario político. Valiéndose de datos erróneos y de omisiones, y así lo dice textualmente el auto, ese era el objetivo que tenían. Y en política no todo vale. Irailaren 18an Tubacexeko beste 2 langile epaituko dituzte. Aiaraldeko 3 bizilagun epaituko dituzte eta akusazioek Tubacexeko lan gatazkaren inguruko protestekin lotura dute. Gauzak horrela langileek eta hainbat bizilagunek asteazken honetan mobilizazioa egin dute akusatuaren absoluzioa eskatzeko. Zer gehiago dakigun Nerea? Asteazken arratsaldean Laudion Tubacexeko langileak eta hainbat bizilagun bildu ziren akusatuei babesa emateko eta absoluzioa exigitzeko. Astelenean 3 bizilagun epaituko dituzte eta urriaren 11an beste 2 langile. Gauzak horrela, astelenean Gasteizko epaitegietan bilduko dira Tubacexeko langileak. Irailaren 18an Gasteizko epaitegietan Aiaraldeko 3 gazte epaituko dituzte. Akusatuak Tubacexeko greba mugagabearen testu inguruan izandako mobilizazioetan identifikatutako, salatutako edo atxilotutako herritarrak dira. Asteleeneko epaiketa Tubacexeko 3. izango da. Lehen akusatua Aintzan Hemendia izan zen. 15 hilabeteko kartzela zigorra ezarri nahi zioten agintaritzaren kontrako atentatua leporatua. Azkenean absolbitu zuten. Ekainean berriz 2. langile bat epaitu zuten, eta langile honi 6 hilabeteko zigorra eta isun ekonomikoa ezarri zizkioten atxiloketan erresistentzia erakusteagatik. Kasu honetan bideoak proba gisa erabili zituzten eta argitu zen ez zuela agintaritzaren aurkako atentaturik egin. Gauzak horrela langileek eta bizilagunek 3. epaiketaren aurkako mobilizazioak antolatu dituzte 3 herritarren absoluzioa exigitzeko. Asteazken honetan bildu dira Laudion eta astelenean epaiketaren egunean Gasteizko epaitegietan bilduko dira. Gainera urriaren 11an beste epaiketa bat aurreikusita dago. Akusatuek enpresako 2 langilek 14 hilabeteko espetxe zigorrei aurre egingo diete. Desordena publikoak eta agintaritzaren kontrako delituak egotzita. Nafarroako gobernuak eta Iruñeko udalak helegitea jarriko diote Sanferminetako erasotzailearen zigor murrizketari. 15 urtetik 14 jaitsi dio kartzela zigorra Nafarroako auzitegi nagusiak. Feliz Taberna lehendakariorde eta berdintasun kontseilariak adierazi du Nafarroako berdintasun institutua arduratuko dela helegitea aurkezteaz. Bortxaketaren biktimak ere helegitea jarriko dio ebazpenari. Es que a través del INAI, que ya toma la iniciativa en esta competencia de violencia machista, pues pueda presentar un recurso de casación en primera instancia y posteriormente, si no prospera, pues vamos a estudiar fehacientemente la personación de un recurso ante el Tribunal Supremo, que parece también que por parte de la abogada de la víctima se va a dar. Es que a través del INAI, que ya toma la iniciativa en esta competencia de violencia machista, pues pueda presentar un recurso de casación en primera instancia y posteriormente, si no prospera, pues vamos a estudiar fehacientemente la personación de un recurso ante el Tribunal Supremo, que parece también que por parte de la abogada de la víctima se va a dar.
Galdakanoko etxebizitza sindikatua galdakanotar baten etxegabetze prozesua bertan behera ustea lortu du. Familiak etxea erosteko mailegu bat eskatu zuen Kutxabanken, baina pandemiaren ondorioz ezin izan dio maileguaren ordainketari aurre egin. Hilabeteetan zehar mobilizazioak egin dituzte etxegabetzea salatzeko eta azkenik sindikatua jakinarazi duenez Kutxabankek alokairu sozial bat sinatu behar izan du. Duela urtebete inguru, Galdakako etxebizitza sindikatutik jakitera eman genuen Kutxabankek patxi etxetik botatzeko asmoa zuela. 77 urte zituen, pentsionista eta Galdakoko bizilaguna. Eta urte batzuk lehenago, hipoteka ordaintzari utzi behar izan zion krisiaren ondoriozko zailtasun ekonomikoengatik. Lehenik eta behin, berriz diogu Kutxabankek ez duela kontratu hau sinatu sentsibilidade sozial batengatik. Baizik eta Galdakao mobilizatu eta etxebizitza sindikalismo eraginkor eta antolatu bat aurkitu duelako. Alokairu soziala urratz bat da norabide horretan, baina argi diogu etxebizitza doakoa eta guztiontzat izan behar du. Euskal Herriko eskubide sozialen kartak su txikien itsasoa izeneko gizarte mugimenduen topaketa antolatu du irailaren 30erako Ozetako Garaion sorgingunean. Jardunaldi horrekin espero dute trantsizio ekosoziala elkarrekin pentsatu eta horren eraikuntzan elkarrekin egiteko bat egitea. Su txikien itsasoa ekimenak Euskal Herriko eragile sozial eta sindikalen zein herri mugimenduen arteko topaketa jardunaldi bat antolatzea proposatzen du. Zertarako, trantsizio ekosozial justurako ardatz nagusiak eta funtsezko aldarrikapenak zeintzu diren eztabaidatu eta zoru komuna adosteko. Eta horren alde, modu ahalik eta koordinatuenean eta jarraituenean egiteko agenda sozial partekatuaz aritzeko. Jardunaldi topaketa irailaren 30ean egingo dugu Ozaetako Garaion sorgigunean. Beraz, data gorde. Izena eman eta bertaratzera gonbidatu nahi ditugu eragile sozial, sindikal eta herri mugimendu ezberdinak eta hauen parte diren kideak. Berriro diogu, sinetsita gaude su txikien itsasoa piztu behar dugula. Trantsizio ekosoziala elkarrekin pentsatu eta horren eraikuntzan elkarrekin ekiteko. Donostiak ostatu turistiko berriak mugatu nahi ditu, lehenik daudenak ukitu gabe. Udalak hoteletarako eta etxebizitza turistikoetarako lizentzia berrien lagapena mugatuko du hirigintza antolamenduko plan orokorra aldatuta, baina ez du eraginik izango dagoeneko lizentzia dutenen gain, naiz eta turistak jada 10% izan hirian. Donostiak ostatu turistiko berria mugatu nahi ditu lehendik daudenak ukitu gabe. Udaleko arduradunek ostatu erabilerak arautzeko egin nahi duten aldaketaren lehen zirriborra aurkeztu dute. Horrekin bertan bera utziko lirateke hotel, etxebizitza turistiko edo bizitegi erabilerako beste ostatu erabilera batzuetarako lizentzia berrien lagapenak, baina ez dituzte berrikusiko indarren dauden lizentziak. Planteamendu hori behin betiko onartu baino lehen proiektuak hainbat fase gainditu beharko ditu. Ingurumen ebaluazioa egin, lehen zirriborra egin, alegazioak aurkeztu eta baloratu besteak beste. 2024ko apirilean iraungiko da udalak hotel establezimendu eta pisu turistiko berriak irekitzeko lizentziak bertan behera uzteko araudi iragankorra, eta araudi hori urtebetez luzatuko da orduan. Beraz, hirigintza antolamenduko plan orokorraren aldaketa behin betiko 2025an onartuko da. Planteamenduaren baitan dago ukatu egingo direla turismo ostatuak eta etxebizitza eta logela turistikoak irekitzeko lizentzia guztiak hiriko hiri ingurune osoko lursaitan eta egoitza erakinetan. Planaren jarduketa eremutik kanpo geratzen dira udalaren ustez presio turistikorik ez duten bizitegi erabilerarako lurzatiak. Proiektuak bizatitan banatzen du hiri ingurunea, lehenengoa eremu gorria, antigua erdialdeak Rosiba eta etegearen zati bat. Eremu hori saturatutza joko da turismo presio handiene jasaten duena dela egiaztatzean, eta turismo ostatu berria jartza debekatuko da.
Salbuespen batekin, kultura eta ondare balioarekin katalogatutako erekinek ostatu turistiko berriak izan ditzakete. Bigarren eremua hiriko inguruneko gainerako auzoek edo haien zatiek osatzen dute, eta lizentzia berriak emateko debekuak lurzoru edo erekin urbanizagarriari bakarrik eragingo dio. Baina esan bezala 2025 onartuko den planteamendu honek lizentzia berri soilik eragingo die, indarrean dauden turismo lizentziak berri ikusi gabe. Turismoaren hazkundea Donostian agerikoa da, datu orokorra da gaur egun hirian 10 turista daudela 100 donostiarreko. Eragin desberdina izan arren auzo bakoitzean herritarrak eskatuta daude. Hamaika telebistako lankideak kalera atera dira herritarren ahotsa jasotzera ikus dezagun. Turismoak gainezka egin aldu Donostian, turismo estatuen eskaintza nahikoa dagoela iritzita, zein behin neurri hartu ditu udalak eta hamaika telebista kalera irten da herritarren ahotsa jasotzera. Inoiz erdialdea juna izenian bai, gehiegi, niretzako. Jende asko, jende pilo bat. Gehiegi. Oain, horrek zesan nahi du. Hotela etxeta dana, oidi etekinatean idien jendia dago. Hortako inegi izango ja noski. Jende asko ibili da. Uda hontan izan da, azkenengo urteetan, ni bintzate ez dut ikusi hainbeste gente. Iruditu zait oso, bai, pila bat. Leikena, auzo askotan, nahi ez izatea ze hori. Alde zarrian eta logo auzo batzuetan eta. Askotan, ez gara june egiten erdia, zergatik aritxogarria. Barrioan gelditzea, Antiguo. Antiguo da herritxik, askotan konsideratzen dugu herritxik aparte bat bezala. Ja, txikitia, hainbeste ere ez, baina gu alagia herritxiki batekuak eta orduan hauke justiratzea. Bani alde zarrera neguan guten naiz. Zeratik, udaranan ezilik ibili behin, sarritan, ez? Kalea beteta eta, bai, oain gitzitzen danean ja turismoa, hasiko naiz berri edo handi buelta bat ematen. Bitartean euruntzako. Zerbait neurrin bat hartu beharko dute. Ezin bagia kabitu, bertakuak esan nahi dut, probintzin bertakuak, eta beste udaretan da etortzen zan bezala. Bueno, holako fetxadia eta oin jende pila bat izango da horregata bezala edo beste situazio batzutan bezala. Bueno, hori da pasable, egun batzutako, baina udarako hau da exageratu. Eta lehen urtean bai. Nik uste dut gelditu behar litzakiela, ia hotelak itzen dute, atari bakoitzen hotel bat dago. Eta hori pixkate neurtu behar leuki, Zatik bestela hori pasako da, Venezian da gertatzen dena, da utzi dago. Nafarroarantz egingo dugu orain igandean munduko patinaje maratoi gogorrena abiatuko baita Iruñeko Boske Ziliotik 400 parte hartzaile dira eta Garezera iristea dute helburu. Aurtengo edizioa 14. da eta mundu osotik heldutako patinatzaileak lehiatuko dira bertan. 400 patinatzaile inguruk parte hartuko dute asteburu honetan Iruñetik Garezera doan irristaketa lasterketan. Munduko patinaje maratoi gogorrenaren fama daukan lasterketan. 14. edizioa da urtengoa eta igandean abiatuko da goizeko 10:00 Boske Ziliotik. Eta irristatzaileek 12 arte izanen dute tartea Garezko Foruen pasealekura iristeko. Aurtengo edizioa edizio internazionalena izanen da. Herrialde ezberdinetako patinatzaile gehien izango dituena. 20 bat baino gehiago hain zuzen ere. Tenemos participantes de muchísimos países, Argentina, Bélgica, Canadá, Colombia, Estados Unidos, Francia, Italia, Venezuela, España, entre otros lugares. Nivel de participantes de todas las categorías, desde campeones y campeonas a nivel mundial hasta participantes amateur. 42 kilometro eta 188 metroko ibilbide gogor eta zorrotza izanen da. Igoera eta jaitsiera etengabeekin. Orendaingo mendatean barna.
Proba, Zizur, Paternain, Ororbia, Ibero, Etxauri, Ziriza, Belaskoain, Orendaingo Gaina eta Artazutik igaroko da. Garesera iritsi arte. Proba zuzenean jarraitu ahal izanen da Garesko helmugan paratuko den pantaila erraldoi batean eta maratoiaren sare sozialen bidez. Hainbat dira garaipena lortzeko hautagaiak. Errate baterako iazko emakumeen txapelduna, Marine Lefebvre. Erronka, ordu bat eta 9 minutotan bete zuen. Eta gizonezkoetan Nolan Bedia frantziarra. Ordu bat eta 3 minutu behar izan zituen erlojupekoa egiteko. Kulturara egingo dugu salto, aste honetan Gasteiz magiaren hiriburua izaten dihardu. Magialdiaren 35. edizioa da hain zuzen. Hainbat ikuskizun eta ekimen martxan jarri dira. Gainera, gaur magia erakusleioetan hasiko da, Nerea? Magialdia jaialdi oso ospetsua da Gasteizen eta oso ezaguna den ikuskizun bat da magia erakusleioetan. Ostegun honetan, arratsaldeko 7:00 aurrera, erdialdeko hainbat erakusleioetan magoak izango dira eta euren trukoak erakutsiko dizkigute. Besteak beste Gasteiz hiribidean edota San Prudentzio kaleko dendetan izango dira. Donostia moda eszena erakusketa urriaren 15 arte egongo da ikusgai. Kutxa Fundazioaren fototekako 120 argazki jarri dituzte kubo aretoan. Komisario lanak Miren Arzaiuzek egin ditu. 1915-tik 1935 bitarteko bidaia proposatzen du erakusketak, moda gizarte hartan izan zuen garrantzia aztertzeko, orduko janzkerak zein aberats giroa agertzen dituzten argazkiak bildu dituzte. Nabarida zerriak hartuko du aurtengo Arabar Errioxako Ardo Festaren edizioa. 28. edizioa da aurtengoa eta irailaren 17 honetan igandean izango da.
Gaurkoan Zaporeak elkarteko kide den Elena Ruiz de Asua izan da gurean eguerdiko magazainan eta bere elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian. Amabiterdiak dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea, heldu da. Zaporeak proiektuak egunero 2000 otordu baino gehiago banatzen ditu Lesbosen. Elena Ruiz de Asua, asteon itzuli zara Lesbosetik, kaixo gurekin izatagatik. Kaixo egunon. Eskerrik asko. Donostiako Itzaurrondoko auzo elkarte gastronomiko baten inguruan sortu zen Zaporeak proiektuak. Hasiera batean 6 hilabeterako, baina 7 urte daramatzazue dagoeneko. Astelehenean itzuli zinen Greziako uhartetik, zein da bertako egoera? Txarra, oso txarra. Azkenean, gu 6 hilabeterako sortu ginen, 7 urte daramatzagu, beraz, emergentzia egoera hori kronifikatu eginda, beraz, orain bertan Lesbosen ikusi dudan egoera, oso txarra da. Umea jarraitzen dute eskolara jungabe, pertsonak ez dakate kanpamendu horietatik libre mugitzeko aukera edo baimena, orduan, eskubide asko dazkate urratuta ez, gainea, kanpamendutan jarraitzen dira bizitzen, kontainer edo plastikozko karpa antzeko batzuetan, beraz, ez dira bizitzeko, gauz duinak edo baldintza duinak. Ez dira baldintza duinak bermatzen azaldu duzun bezala, eta gainera emakumeen egoera arek kezkagarriago da, ezta? Azkenean, gu beti hor gaudenean, egiten dugu pixkat jarraimen bat, ez? Guztioi, baina justo gaina jartzen dugu pixkat fokua, kolektibo vulnerablegoetan. Orduan, honetan sartzen dira bai emakumeak, bai umeak, baita sobretodo emakumea ordunak edo, amatasunekin, ez? Orduan, beraiekin hitz egiten, ikusi dugu nola, komunetako lekua beraientzat oso arriskutsua da, bortxaketa asko daudelako, edo askotan, soilik, beraiek azkenean bakarrik edo hortikan baldin badaude, beraiek ikusten nola oso arriskutsua dela eta beraientzat dela oso leku hostila edo. Zaporeak proiektuaren lana hala beharrezkoa da, izan ere kanpalekuetan egia da otorduak banatzen dituztela, baina askotan otordu horiek ez dira heltzen edo zizarez beteta daude, orduan beharrezkoa da otordu horiek banatzea. Azkenean, errefistu kanpamendu honetan, karatepeko izena dakala, edago katerin ofizial bat, ez? Zein berez, egunero ematen duen pertsona guztientzat otordu bat. Baina gero guk beraiekin hitz egiten dugunean, esaten digute edo erakusten digute, ez? Nolako otorduak dien, askotan igual kadukatuta daudela, xixarekin daudela, errefistu kanpamendu gehiena musulmanak dira, beraz txerria ez dute jaten, baina askotan otordu hauek txerria dakate, beraz, naiz eta otordu bat izan, ez da otordu duina, ez da otordu ona, beraz, jendea otordu horiek ezin ditu jan. Horregatik nahiago dute gure otorduak, baina karo, gure arazoa da, gu 2200 otordua igeala ematen, gure maksimoa 2000 zala, baina orain bertan errefistu kanpamendu honetan 3000 pertsona baino gehiago daude, beraz, 1000 pertsonei gu ez gera kapaz oraingoz iristea. Gainera ipatu duzu, ez? Izatez 2000 otordu egiteko prest daudetela, baina 2200 egiten dituzuela ahalegin askorekin. Gu 2000 egiten genitu, algenitun egin ez, baina gero ikusi dugu nolako egoera dagoela, orain bertan diela 3000 pertsona, eta esan genuen zeo zer gehiago egin behar dugu, alde egin behar dugu ez, orduan gaude gure esfortzu handiena egiten 200 otordu gehiago egiteko, baina ere ez gea iristen, ez dakagulako, sobretodo kapazitate finantziazioakoa ez, azkenean 2000 eta piko otordu egiteko egunero, imaginatu zenbat elikagai, zenbat elektrizate, sua eta guzti behar dugu ez, horregatik daramatzagu hilabete batzuk kanpaina batean bazkideak bilatzen, finantziazioa bilaten, 3000 pertsona hauei iristeko, 100% kubritzeko errefistu kanpamenduan. Guztiok behar duzulako eta guztien eskubidea delako ondo jatia. Azkenean, 1000 pertsona horiek gutxi gora bera, ez dute zuen otordua, orduan askotan jan barik gelditzen dira, ezta? Edo jan barik, edo katerin ofizial hori ematen duela, ikusi dugula ez dela otordu ona edo nutritiboa. Edo, guk ez genukela jango behintzat. Beraz, zergatikan beraiek bai. 2200 otordu, nola antolatzen zarete? Hainbeste otordu egiteko, azkenean asko dira. Normalean eguna hasten da 7:30, 8 gutxi gora bera, justen geha jasukaldera,
eta hor bakoitza baki zea tala egin behar dunez, azkenean dakagu hor, sukaldean dazkagu beti egunero 6 pertsona diela gure ekipo establea, diela asilo eskaradunak, diela sukaldaria, koordinatzailea, okindegian daudenak, beraiek dia orduan pixkat guztia eramaten dutena, antolatuta ez, orduan, voluntario izaten ditu babitu. Gaur dakagu ez dakit, entxala da, orduan, letxuga garbitu, pikatu, ez dakiz eta beraiek dia pixkat egiten dutenak, eta orduan, azten geha, gero 11 tarditan egiten dugu atxeden bat pixkat 11etako hartzeko, ez azkenean boixe, gaina justo oraintxe bertan udaran oso beroa handia egiten du 40 piko gradu iristik geha, berdaz 11etakoa jartzen dugu, eta gero ja enplatatzen hasten geha. Imaginatu, 2200 ordu enplatatzeko, diela ia 2 ordu enplatatzen, eta hogeia egiten, eta gero guztia garbitzen, boixe, ordu bat eta erditan, ordu bitan, guztia prestegoteko, errefuxiatu kanpamendura sartzeko, bazkaria edo emateko. Aipatu duzu ez, 10-15 pertsona zaudetela lanean edo ordu horiek prestatzen, eta gehienak gainera refusiatuak dira, eta zentzu horretan garrantzitsua da, ezta? Normalizaziorako edo integraziorako bide bat ere errazten duzuelako. Bai, guretzat oso garrantzitsua zen, asilo eskaradunak gure proiektuaren parte izatea, ezakalako zentzua errefuxiatuentzat sukaldatzea, beraiek gure proiektuaren partez baldin badia, gainera beraiekin ikasi dugu, ez, nola egokitu beraien gusto, tradizio eta beharretara. Orduan, gure sukaldea asko gustatzen zaigu delako espazio seguro bat guztiontzat, hau da, bai asilo eskaraduntzako, baita Euskal Herriko pertsonentzat, ez. Beraien artean sortzen delako oso erlazionak, sareak, eta orduan hoi laguntzen gaitu pixkat kontzientzia hartzea, eta hoi esan dezuna, ez, normalizatzea azkenean askotan pertsona errefuxiatuai bakarrik ikusten diegu etiketa horrekin, ez, errefuxiatua, eta askotan dia aita, ama, alaba, semea, aizpa, sukaldaria, medikoa, orduan, sukaldean aukera hori dakate, ez, errefuxiatu parte hori atzean uzteko eta beste gauza asko izateko. Baina Euskal Herriko voluntarioak ere bertan dira aukertzen zuen lima naiz. Bai, azkenean, eske 2200 otordu egiteko laguntza asko behar dugu, ez? Ezgun, Euskal Herritik 3 astero 4 pertsona juten dira laguntzea, eta sobretodo kontzientzia hartzea baitzere, ez? Azkenean, 3 aste hor egoten, hitz egiten, ikusten eta guzti, kontzientzia hartzen dute, gero Euskal Herrira bueltatzen dira, beraien lagunekin, familiakin, kuadriakin, kontatzen dute, eta gerozta gizarte kontzientziatu bat izango dugu. 4 pertsona joaten dira astero, Euskal Herritik zein da jasotzen duzuen feedbacka edo eurengatik? Normalean, gehienetan oso ona, azkenean jendea juten da pixkat beldurra eta orduri ez, normala delako, baina gero hor daudenean, beti esaten digute, esperientzia hauek beti esaten dira berdina ez, eman diotela, beraiek eman dutela, baino gehiago, eta jendea oso pozik etortzen da, azkenean oso erlazio politak sortzen dira sukaldean, azkenean sukaldean, dago beti giro superona musikarekin, irrifarrekin, bromekin, eta oso pozik etortzen dira, eta beti etortzen dira indarraskorekin hemen jarraitzeko eta gero gauzak egiteko. Gainera duela 2 aste baino gehiago Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak izan ziren bertan, Lesbosen, zer ikusi zenuten edo zer ikusi zuten edo zer erakutsi zenieten? Bai, guretzat oso garrantzitsua zen bizita, azkenean daramatzagulako 7 urte hauek Eusko Jaurlaritzaren diru laguntzak jasotzen, beraz guretzat oso garrantzitsua zen ikustea beraiek zergatik zan garrantzitsua Zaporeaki diru laguntzak hauek ematia eta jarraitzen, ematia. Orduan, zer ikusi zuten, hor dagoen errealitatea, eta hor dagoen egoera oso larria dela, jendea ez dakala aukera ondo jateko, umeak ez dakatela aukera ikastolara juteko, eta nola dauden hazinatutak karpa batian ez dakizen bat pertsona, ez dakizen bat emakume gizonekin, eta egoera hori ikusi zuten, beraz oso gure erlazioa asko betu da, eta azkenean hori lagunduko gaitu ez, bai, errefuxiatu artean, edo errefuxiatu egoera dagoen bisilitate hori ematea bai Euskal Herrian, eta baita ikustea zer nolako garantzia dakan Zaporeako jarraitzea. Azkenean askotan erabitatik ikusten dugu zein den refusiatuen egoera edo kanpalekuen egoera, baina bertatik bizitzea egoeraren beste errealitate bat erakusten du, ezta? Bai, azkenean, gu igual egun batian telebista pizten dugu eta ikusten dugu momentu hartan berri bat, ez? Eta ikusten dugu, esatetugu haien, zelarria, noski baiez, baina gero gure bizitzara bueltatzen geha, eta azten dugu, baina eske egoera hau jarraitzen du, hau da,
bihar honi buruz ez baldin badegu hitz egiten, bihar Lesbosen egoera hau jarraituko du, egongo dia ez dakizen batu eskolara joan gabe, egongo dia 1000 pertsona otordu bat izan gabe, eta gauzabek orduan garrantzitsua dia kontatzea, bestela jendeak ez baldin badaki gertatzen ari dela ez zingo du ezer ez egin aldatzeko. Egoera lasgarria da benetan, gainera, transferentziak egin arren, gero eta refusiatu gehiago heltzen dira kanpalekura. Bai, ia egunero aidia iristen adibidez hoixen ni oraintxe bertan iritsi naizela, bueltatu naizela, horrego naizenean, ia egunero 40, 50, 60 pertsona iristen zian Lesbosera, beraz. Gero ez da jende gehiago dago refusiatu kanpamenduetan, eta astean behin edo gutxi gora bera egiten dituzte transferentzia batzuk penintsulara, baina gero penintsulan baita ere egoera guztiz lotxagarria da, usten dituzte batzutan refusiatu kanpamenduetan, edo batzutan hor leku, en lugar de nada, eta hor antolatu orduan, jarraizten deiria izten, azkenean, gaina ikusi dugun moduan, orain baita ere Libia edo Marruekosen lurrikararekin eta guzti, gauza hauek gertatzen dien enean errefusiatuak egongo dia, beraz, jarraituko dia etortzen. Eta gure beharra edo estatuen beharra da baita ere asilo hori ematea. Eta esango zenuke agenda mediatikoan garrantzia galdu duela Lesboseko kanpamenduak? Esango nuke baietz, azkenean hoixe duela 3 urte, hola urte justo Moriak kanpamendua errezan, eta hor kriston buma izan zuen, eta oso famatua izan zen, baina orain hoixe igual 3 hilabetero hitz egiten dugu behin zeo zertaz, baina gero edabidetan ez dago presente, ez? Ikusi genuen gainea baita ere beste urtean Ukrainiarekin gerran, evidentemente atera bat zan, eta oso egoera larria da, baina foko mediatikoa egon behar da denbora guztian, leku guztietan, ez? Egunero gertatzen nahi delako gauzak, ez da bakarrik gaurko gauza. Atzo gertatu zen, gaur gertatu zen, bihar gertatuko da, eta hola egunero, orduan, garrantzitsua da edabidetan egotea, baina ez dago egunero, ulertzen dugu azkenean, ez? Jendea igual nekatzen dela honi buruz, baina, gu nekatzen berdin bada ikusten, imaginatu bizitzen nahi dien pertsonaz. 2019an heldu zen Lesbosera Zaporeak proiektua, 2019tik ona, egoerak oberantz egin du, okerrerantz egin du? Iritsi ginean Moriako kanpamendua zegoen, eta Moriako kanpamenduan zeuden lekua 4.000 pertsonentzat, eta 23.000 pertsona bizizian, beraz, imaginatu zen dolako egoera zen. Orduan, hor, egoera pixkat, aldatu da, hobetu da, pixkatxo bat, ez daudelako 23.000 pertsona bizitzen, baina hala ere, 3.000 pertsona hauek ez dakate beraien eskubideak ondo, ez? Orduan, hobetu da, zeo zer, baina oso larria jarraitzen du izaten. Ekonomikoki beharra duzue batetik, proiektutik, baina baita ingurumenari dagokiona bestetik, ez da? Erabilera bakarreko edukontziak erabiltzen dituzue, eta zuen helburua da, hoiek berrer erabiltzea. Daramatzagu pare bat urtegia horrekin begiratzen, ez? Azkenean, eske 2000 eta piko otordu egunero, taperroiek, aluminioak ziela, zaborra sortzen dugu, erresidu pilo bat aia sortzen, orduan, noski baiet, giza eskubideak garrantzitsuak dira, baina mediambientalki baita ere begiratu behar dugu, ez? Orduan, aigea pixkat bilatzen, aberrea dagoen Euskal Herriko enpresa edo norbait pixkat gomendazioa egiteko edo finantziazioa egiteko, ez? Azkenean, guk bakarrik ezin dugu oraintxe bertan presupuesto hori izan, eta aigea bilatzen formak, bai kooperatiba, enpresa edo hemengoakin, berrea ladortu dezakegun, ezain besteko residuak egiteko. 2200 otordu inguruan egiten dituzue egunero, jakiak edo likagaiak Euskal Herritik ekartzen dituzue, eramaten dituzue, edo nola egiten duzu hori? Bi forma dazkagu. Freskoa, berdura, fruta, oiaskoa eta guztia hor Grezian erosten ditugu, Lesbosen, hola baita ere pixkat fomentatzen dugu, ez, komertzio lokala, islakoa, baina gero, arroza, lekaleak, olio aliboa, pasta eta gauza guztiak Euskal Herritik eramate ditugu normalean, bilketak egite ditugulako, beraz oso garrantzitsua da guretzat, jendea bazkide izatea, doaintzak egitea finantzazioarekin, eta bestela ezin baldin badute, beraien herrietan, ikastoletan, etxeetan, elikagai bilketak egitea, ez, guri gero hori pilo bat laguntzen gaitu, azkenean kontainerrak erabenten ditugu elikagaiez betetak. Eta hori guri laguntzen gaitu baita ere mezu bat esaten, ez? Azkenean gu otordu hori ematen dugunean, refusiatu pertsona baki dela, egon dela, emakume bat, bera etxean, jun dela supermerkatura, erosketak itea, eta goratu da erosten.
ezakit garbantzuak eta babarrunak guri emateko guk bakilako guk gero sukaldatuko ditugula eta beraiei emango diogula. Orduan, bilketak guretzat oso garrantzitsua dira baita ere Euskal Herri mailan. Bazkide kanpaina aipatu behar dugu, izan ere bazkideak behar dituzu, ezta? Bai, hoxe, esaten genuen bezala. Horretxe bertan guk gure maksimoa ja pasadegu, 2.200 etordu ematen nahi geha, baina ala ere, kanpamenduan 3.300 pertsona jarraitzen dira ez. Orduan, 2.000 pertsona horiei baita ere ailegatzeko finanziazioa behar dugu, bai ekonomikoki, bai bazkideak, doaintzak, diru laguntzak guztia behar dugu, beraz, dakagu gure webunean, hor informazio guztia, bestela jendea ez baldin badu ulertzen ez daki, deitu, porque gu beti errestazun guztia jarriko dugu, azkenean doaintza bakoitza, naiz eta txikia izan guri laguntza pilo bat egiten dugu, egunero 2.000 baino gehiago tordo horiek prestatzen jarraitzeko. Gizarteri laguntza eskatzen diozue, baina baita enpresei, ezta? Bai, azkenean, hoiz, esaten genuen bezala, Euskal Herriko enpresak baita ere, askok dirua dakate ez, eta adibidez, oraintxe bertan, duela hilabete bat edo Fagorko kooperatibak makina batzuk eman ziguten, zeintzuk laguntzen digute pilo bat sukaldean, oraintxe ez ditugu putxero ni baino handiagoak ziela garbitu behar, baizik eta dakagu, garbigailu bat hor garbitzeko, eta guzti orduan, enpresak guri baita ere asko lagundu gaitezke, eta zaporeaki laguntzen baldin badiete, azkenean errefuxiatu pertsonei laguntzen nahi die. Eta erakundei ere diru laguntza gehiago eskatzen diezu, ekortzen baldin banaiz? Bai, hoixen bai, eskatzen dugu dirua, bai pertsona fisikoei, bai enpresei, bai entitate publikoei. Azkenean, hoixe, zaporeak beti esategu dela proiektu bat herrikoa ez, oso auzo batean sortu zen, beraz herrikoa da. Orduan, nola igea egiten, zer, guk berez ez genukela egin behar, eskatzen dugu behintzat, aldun jendiari esfortzu edo besori ematea, bai finanziazioarekin, ekonomikoki edo baita esfortzuarekin. Lesbosen otorduak eta laguntza eskaintzen duzue, baina hemen Euskal Herrian baita ere ekitaldiak antolatzen dituzue. Bai, gaina oraintxe bertan justo adibidez, Iruñan urrengo asteburuan ustez izango dela, San Fermin txikitu egingo da, eta hor baita ere ekitaldi bada, non zaporeak egongo da presente, bai merchandisinga saltzeko, proiektuari bisibilitatea emateko, eta justo orain udaran pixkat galditu gea, baina kurtso hasi dela, hasiko gea berriro ekitaldiak egiten, bai bilketak, edo bai askotan gaude, azoketan internazionalak toala presente, abuztuak 15ean egon ginen baitare hemen Bizkaitik merchandising eta proiektua azaltzen tala, beraz, egongo gea, eta jungo gea baitare gure webunean eta gure sare sozialetan esaten nun egongo gean, eta zer egingo dugun. Voluntarioen lana ezinbestekoa da, voluntario gehiago behar dituzue? Lesbosera juteko oraingoz adibidez, abendu urtarriak arte uste txanda guztiak kompletuak daudela ez, baina gero egia da, hemengo ekitaldietan egite ditugunean behar ditugula voluntarioak, elikagai bilketa bat egiten ditugunean, imaginatu, herrialde askotan jartzen ditugu puntuak, beraz hor jendea behar dugu, gero elikagai guzti horiek biltegira eramatean eta antolatzeko kontainerrean sartzeko baita ere voluntarioak behar ditugu. Beraz hoixe, gure telefonoa beti dago irekita, jendea deitzeko, jakiteko edo galdetzeko ean nola lagundu ezaketen, azkenean dazkagu baita ere gero WhatsApp talde batzuk, probintzian pixkat antolatuta ez, bai Bizkaian, bai Gipuzkoan, Iruñan, Alabantola, pixkat provintzia horietan egiten dien ekitaldiak beraien artean baitare antolatzeko eta albadun jendea juteko laguntzea. Bestalde, kanpalekuan 7 lagun bizi dira plastikozko edukontzi batean. Bai, 7 o los que sean, azkenean, adibidez, oraintxe bertan daude karpa oso handiak, eta dian guztiak utxunak ez, baina gero jarri dituzte plastikozko edo telazko como paretak, eta hor daude literak, orduan hor, ezakizen bat pertsona bizi daitezke. Gero kontainerretan diela obrak bezalakoak, hor kontainerroi jartzen ditula, hor aldia bizi familia bat, edo bi, eta izan leike familia hori 5 pertsonazkoa izatea, izan leike 10 pertsonazkoa izatea, osea, azkenean, ez dakate lekua, ez dakate ez da ere pribatitasuna, ez, orduan egoera oso larria da. Hainbat ekitaldi aipatu dituzu, azoketan zaudetela bertan, jaialdiren bat ere antolatzen duzue?
Oraingoz ez dakagu, baina bai, uztailak 2 antolatu genuen justo koska, dela Zaporeaken festa gastronomiko famatuena, pixkat aprobetxaten degulako ez, ospatzeko, azkenean beti errefuxiatuei buruz hitz egiten dugunean, edo egoera hori buruz hitz egiten dugunean ez, larria denez triste da hitz egitea, orduan, pixkat nahi genuen buelta eman ez, eta ospatzean nola dakagun Euskal Herrik gizartearen babesa, eta hoiz egin genuen ekitaldi bat pintxoekin, musikarekin, eta egia da, Intxaurrondoko auzora jende pila bat gerturatu zela. Aipatu diguzu, Elena, hainbat modu daudela laguntzeko, ezta? Bai izan Lesbosen edo izan hemen Euskal Herrian. Bukatzeko azken galdera bat, herritarrei zuzenduta zehazki, lagundu nahi baldin badute, zer egin dezakete eta nora jo behar dute? Beti esaten dugu, gu dazkagula 3 forma laguntzeko ez, bat izan leike ekonomikoki, dela hoxe bazkide izatea ez, doaintza batzuk egitea, hor webunean dakate informazio guztia nola egiteko, eta oso erresa da, eta gero bestela hoxe voluntariotza egitea ez, bai Lesbosen edo hemen Euskal Herrian. Eta gero baita ere, bestela hoxe bilketak antolatzea beraien artean, guk azkenean elikagai pilo bat behar ditugu, beraz, hoxe gure webunean dakate bazkide izateko laguntza guztia, gure telefona dago baita ere, hoxe voluntario izan nahi baldin badea, eta gero beraien etxe, eskola edo ikastoletan bilketak antolatzen baldin badituzte, guri pilo bat laguntzen nahi dira baita ere. Eskerrik asko, Elena Ruiz de Azua, Zaporeak proiektuko kidea gurekin izategatik eta egiten duzuen lanagatik. Eskerrik asko zuei baita ere bisibilitate eta altagoz bezala zerbitzeagatik. Iritsi gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak. Hauek eta gehiago 11.eus atarian. Bihar arte. Alde bat aukeratzeko zaila da, baina esango nuke Sociedad Alkoholika, Metallica, La Polla Records, Luna Chicks eta RIP. Sociedad Alkoholika taldearen lehenengo diska, beltza, eta bat bakarrik ezin dut aukeratu, eta, bigarren diska Leiotikan taldearen Jarul izenekoa izango zen. 3 aukeratuko ditut, lehenengoa Eskixuren Sorgin Elizean, La Polla taldearen Carne Pala Picadora, eta uda honetan sartu zait fuerteko abeslari batekin, Zaz izenekoa, eta ez dakit nola esango dan frantsesez, baina xebu olako zeo zer da. Leiotikan taldearen esaldi bat da, hemen tatuaia dauket, eta esango dut, ezta? Eta nik maite dut oreka desegiten duen guztia, gizakia makinetaz ezberdintzen duena. Eta hori da nire esaldia. Nire musikari kutxunena, nire lehengusua da, berak gitar jolea da, eta jotzen du zenbait taldetan, eta betidanik izan da, Rubén Caballero. Gehien bat interneten bidez. Batzutan bai viniloak, kasetak, baina internet. Zarauzko gaztetxea. Nire lehenengo aldia holtza batean izan zen bertan, eta maite dut, gustoko dut toki hori. Eta gero Santanderren bebai, badago elkarte bat, Los Amigos de la Maruca, izenekoa eta eszenario polita jotzeko bebai. Aire librean, txoritokietan adibidez, abuztuan egiten den jaialdian, perfecto, mendia, kalea. Horin dela 2 urte, jaialdi batean, Cape Townen, Dinamarkan, Akserraz taldea ikusi nuenian. Kasete bat izan zen, Barón Rojo taldearen En un lugar de la marcha. Hori izan zen ere lehenengo kasetia. Hemen dauket Ruina Pura, porque orain dela gutxi josuten Zarautzen, eta Elegidoko talde honen kasetea izan zen.
Hemen da musika zuzenean telebista saioaren 211. atala. Erreportaje nagusia grabatzeko Gernikako Iparragirre Rock elkartera jo dugu. Bertan duen txegu lokala Bullets of Misery taldeak, eta bertan sortu dituzte disko berriko kantuak. Itzbitan atalera berriz, Andonio Laizola gonbidatu dugu, baserriko Oiaskue Labien taldeko bezlaria. Bere gustoko disko, areto eta kantuen berri eman digu laburrean. Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko, Gernikara etorri gara. Bullets of Misery taldeko lagunekin egin dugu hitzordua argitaratu berri duten disko berria ezagutzeko. Gaurko musika zuzenean telebista saioan, muturreko soinuak. Eta 2008 urtean sortu zen Bullets of Misery taldea Gernikan. Egungo talde formazioarekin 2019 urtetik ari dira. Bullets of Misery hasi ginen 2008 urtean. Taldekideek gaur egun gauzena, guztiz desberdin gara, ni naz bakarra hasieratik nagoena.